Txantxariak, txantxariak, kaleko musikariak. Txantxariak, txantxariak, kaleko musikariak. Jo, azek kusidadea. Plaza bat baino, trasteleku bat dirudi honek. Ai, horrela ez, txantxi! Ba nik uste horrela dela, Gure Brauliok ez zigun alako buru austerik ematen, Beste nere, zuek larda eskatutakoa, nik konpondu beharko dut. Kendu pixkat, kendu. Listo! Bizikletarekin bezain esku ona zeukan Brauliorekin, Arantxak. Ai, gure Braulio. Note dago. Aspaldi ez diogu bisitarik egin, Ai, ama! Ez altzen bihar ba, bere urte betetze eguna. Urtarrila lehena, bigarren otsaila, hirugarren martxoa, gero apirila. Maiatza jakintza zuda bosgarren hila, seigarrena ekaina ondoren uztaila. Abuztua guretzat hilabete ona, iraila eta urria gora udazkena. Azaroa nola den hamaikagarrena, azkena abendua hamabigarrena. Nik uste dut opari bat egin behar geniokela, bai? Zer iruditzen zaizue txapel berri bat egiten badiogu? Edo beroki gozo bat, negurako. Txakurkarreratan ikusi izan ditut, beroki hoiekin, eta oso polita dira. Edo badakit, pelutxezko hamar astotxo, oso bakarri dago, lagundu behar diogu. Baina, Maritxipi, nondik aterako dugu dirua? Ez ala, zerrenda luzeegia zurea. Zertarako hori dena? Nik ideia hobe bat dut. 4 patin egingo dizkiot, bakoitza hanka batean jarriko diot, eta patinetan elkarrekin ibiltzera joango gara. Astoa patinetan? Hoixe, Brauliori gustatzen zaion zerbait izan behar du. Kontu ez da patinetan guri laguntzea? Zartzen ari da gainera. Abesti bat egin genie zaioke. Nirearekin egin genuenean bezala. Ba, txapela lortu genien zaioke, abestiarena ere ez da batera ideia txarra, eta Brauliori gustatzen zaizkion barazkiekin saski eder bat prestatzen badugu, zer iruditzen? Primeran! Bale! Hauntzak mundu bilkorra, hemen belarri ondoan, zenbat urtetakoa, 2 urtetakoa. Hauntzak mundu bilkorra, hemen belarri ondoan, zenbat urtetakoa, 3 urtetakoa. Hauntzak mundu bilkorra, hemen belarri ondoan, zenbat urtetakoa, 4 urtetakoa. Hauntzak mundu bilkorra, hemen belarri ondoan, zenbat urtetakoa, 5 urtetakoa.
Eta Brauliok zenbat urte beteko ditu? Ba, bihar, 39 urte beteko ditu. Gaztea da, oraindik. Gazte? Zenbat urte bizi dira ba, astoak? Bueno, ba begira, elefanteak 70 urte. Inurriak urte erdi bat. Txakurrak 17 urte. Galapago uhartetako dortokak 180 urte. Eta astoak? Ba, astoak 55 bat urte. Orduan ez da gaztea, Laizter hilko da? Bueno, ba, denekin gertatzen den bezala ez dakigu noiz hilko garen. Baina egia da asto zarra dela eta printzipioz guk baino gertuxeago duela heriotza. Eta hiltzen denean, zer egingo dugu? Ni oso triste jarriko naiz, Ni oso triste eta negar pila bat egingo dut. Nik bere abestia kantatuko dut. Bueno, hori dena oso ongi dago, baina ez gara triste jarriko hil aurretik. Bizi den artean, goxo-goxo zainduko dugu, pila bat maitatu, ongi-ongi zaindu, eta biharko egunean, bere festan, primeran pasatzen saiatuko gara. Hori da, Arantxa, hori da. Festa mundiala. Bai, festa! Kaixo, gaurkoan Lurdenokeko baratzetara etorri gara. Brauliorentzako saskibila, opari bila. Bai, ea zer eskaintzen diguten gaurkoan. Egunon, pareja, kaixo. Egunon. Haupa. Epa! Bueno, Ba, esan genizun bezala opari bat behar dugu. Brauliorentzako oparia. hombre, gure astoantzako. Bai, erakutsiko aldi guzu baratza. Bai, noski baiet. Nahi badezue negutegitatik hasiko gara, Zer iruditzen? vale. Venga, Venga, goazen ba. Goazen. Bueno, ba, hemen gaude Astigarragako baratzan, 4 negutegi dauzkagu eta hauxe da lehenengoa. Eta hemen ikusi dezakezuen bezala, ba, alde batetikan gure eskubita eta ja koskortzen hasita, ba, atxikoria dauzkagu, lehenengo bankalean. Bigarrenean onduan azelga daukagu, azelga berde argi hau, eta ondoan ba, 2 tipulin bankal. Batzuk ja lehenago jarritakoak eta hurrengoak ondoan ezkerran daudenak 15 egun beranduago jarriak, nabaritzen zaie pixka txikiago daudela. Eta han pixka urrutiago, hurrengo bankalean borraja daukagu, eta ondoan beste 2 azelga bankal. Bai berde argia hemen daukaguna bezalakoa eta bestea berde iluna. Eta azkenik hemen onduan azitegia daukagu, ba, nun gure bandejetan ba, gure landare propioa ereiten dugun. Eta hemen aurkitzen ditugu ba, eskarolak, azelga gehiago, azak eta azalorak eta espinaka. Bueno, eta hemen bigarren egutegian gaude, eta hemen eskubitik hasiko gara. Hemen ikuste duzue sokarekin helduta dauden landara hauek Bruselako aza dira, buru handi hau dutenak. Hemen puntan buru handi bat eta gero pixkanaka hemen hasi dira ja buru txikiagoak egiten. Hau izango da ondoren ba, guk etxean prestatu eta jango duguna. Beraz, hauek Bruselako azak. Hemen ondoan jarraian txiki-txikiak aza dauzkagu. Bai, landatu berriak eta garai hontarako ja landatuko ditugun azkenekoak. Jarraian brokoliaren landarea topatzen dugu. Hemen beste surko hontan, eta erdian daukaguna orain arte leka izan dugu, baino aste hontan bertan erein dugu ilarra. Bai, udaberri aldera ba, fruitu ematen hasikoen ilarra. Eta jarraian, ba, beste 3 surko horietan, bai azalora, brokoli eta romaneskoa topatuko ditugu, danak familia berdinekoak. Bueno, eta hoxe dugu 3. egutegia. Negutegi hontan oraindik aurkitu ditzazkegu udaran zehar ba, eduki ditugun landara batzuek, ez? Nola negutegian beti ere temperatura handiagoa den, ba, landara hauek gehiago irauten dute. Eta hementxe ere ondoan eskubita daukadana da Gernikako piperra. Bai, aurten uzta oparoa izan da, eta landarak asko eman du. Han beste aldean ikusten dugun landara hori piperra italiarra da. Bai, landara antzekoa da, baina Italiako piperra hau handiagoa izaten da.
eta ondoan duen surkoa ilarra da. Ikusi dugu beste negutegian nola bazegoen ilarra ere bai, kasu honetan ja handixeagoa dago eta hau lehenago etorriko da. Bere ondoan beste surko bat, kasu honetan azalorarekin. Fruitu txuri buru handi hori ematen duen landarea. Eta azkenik, inbernadoraren beste kaldean dauzkagu letxugak eta azelgak. Hemendik hasiko gara, laugarren negutegi honetan, gure azken negutegia, ikusten duzuen bezala kalabaza daukagu, aurten jasotako kalabaza udaran jartzen den landara da, eta urria azaro aldean ja ikusten duzuen nola jasotzen duen kalabazaia egina. Kasu honetan kalabaza txikia dira, forma askotakoa daude, batzu borobilak, beste luzeagoak, han aurrean dauden bezala. Eta gero hemen ezkerreta ikusten dugu espinaka, lehenik eta behin eta bukaeran letxugak. Han beste tipulina txiki batzuk, horiek azkenekoak jarri ditugunak. Eta hemen ikusi dezakegu, eta gure kamera laguna gerturatzen baldin bada, hementxe bertan daukagu azenarioa, erein berria. Hemen ikusten da, landara guzti hau azenarioa da, 3 filatan landatua. Hau ondoren, pixkanaka garbitu inbarke dugu, landara batzuk hautatu, eta bukaeran azenarioa aterako da. Ondoan letxuga batzuek, azelgak, eta orain arte ikusi ez ditugunak, baina ere pixkanaka handitzen dijoaztenak remolatxa dauzkagu azkeneko surkoan. Ekain, zertan hori da zure lankidea? Bueno, nire lankidea ari da botika botatzen. Landara izaki biziduna den bezala, berak ere gaixotasun egitze ditu, gu bezala, eta behar du botika botatzea. Eta bera oraintxe bertan ari da lehenik eta behin erdoia, landara erdoildu ez dadin botika botatzen. Gero biofertilizante bat edo nolabait elikagaia emango dion beste botika botatzen. Eta azkenik arra, landarari atatzen zaion arra nolabait edo arra horren aurrean edo arra horren aurka beste botika botatzen, arrak landara janez dezan. Baina, ekologikoa izango da, noski? Bai, hemen ekologikoaren arabera egiten dugu dena eta bera ekologikoan ari da. Botika osasungarria dira, ez kaltegarriak. Ez izakientzat, ez bestelako izakientzat. Eta hemen ja, negutegitatik kanpora, hemen temperatura hotzagoa da eta ebilak ere jotzen du. Beraz, hemen dauzkagun landarak normalean gogorragoak izaten dira, ezta neguko landareak. Eta bereziki bat erakutsi nahi dizuet, hementxe ikusten duguna, eta arbia da. Arbia normalean gure etxeetan ohituta ez gaude ikustea, baina oso osasungarria da, eta pixkanaka jendia ja jaten hasi da. Garai batian etxeko ganaduarentzako eta ematen zen, baina gaur egun ere gure etxeetan geroz eta gehiago ikusten ari gara. Oain urrena erakutsiko dizuen barazkia porrua da. Porrua udara landatzen da, baina neguko barazki bada. Udara landatu abuztuan edo iroia inguru hortan, eta handik aurrera hurrengo hilabetetan porrua izango dugu, loditzen dijoan enean jaso eta etxeetara eramateko. Eta denok ezagutuko duzue, porrua. Etxean amak eta aitak prestatzen dutena, eta landatzerako garaian kirtena edo ahalik eta gehien sartzen dugu lurrazpian, gu nahi duguna kirtena bera txuritzea delako. Eta itxura izaten du, oraindik gehiago ere loditzen dira, eta oso goxua etxean patatakin edo nahi eran jateko. Eta hementxe ikusi duzuen bezala oihua dazkagu, arrautzetarako oihuak, 300 bat oio jarri genituen orain dela hilabete batzuk. Eta maiatzaldean jarri genituen eta udaran eguzki ordu gehiago daudenez arrautzak ere majo eman dituzte, makina bat. Eta orain pixkanaka negu aurrera dijoan enean eta eguzki ordua gutxiago diren enean, arrautzak ere gutxiago emate joango dira. Eta normalean oihu hauek danak espezie berdineko gaia eta eukitzen ditugu bereziki prestatua daude arrautzak emateko. Eta urte eta erdi inguru eukitzen ditugu gure oiategian.
batik bat pentsua jaten dute, baina baita ere guk botatzen diogun barazkia, soberan daukagun barazkia, asko gustatzen zaie jatea, ostoa, osto berdea eta horrelakoak. Eta nahi badezue, oilategia ikusiko dugu gertutik. Bueno, eta hemen oilategi barruan gaude honezkero, eta hemen ikuste duzue, beraien txabola jarri diegu, beraiek gustoa egon daitezen, hotzetik eta berotik babesteko, eta baita ere, hemen dauzkagu euren jantokia, ezta? Hemendik jaten dute, pentsua hemen botatzen diegu, hemen barrutikan, eta gero alboetan ateratzen da, eta bertatikan mokoarekin jaten duaz pixkanaka. Eta baita ere, hemen dauzkagu edateko edo edatokiak edo. Eta hemendikan ura erortzen da, ikusiko duzue, eta bertatikan oiloek ura edate dute. Eta jatekoa, edatekoa, eta epeltasuna eman da, azkenik emaitza hauxe dugu. Hau dira Lurdenok Astigarragako baratzako arrautz ekologikoak. Ekain, saskia osatu beharko dugu, ezta? Bai, noski baietz, hemen barazki pixka behar dugu. Bai, aizu, Ekain. Brauliori izugarri gustatzen zaizkio azenarioak. Azenarioak. Azenarioa justo oraintxe bertan ez dakau, behanduago iristen da. Bai, baina bilatu dezakegu soluzioren bat. Bai? Ingo deuna da, oraintxe bertan baratzen dauzkagun barazki batzure sartu, adibidez porrua eta azelga. Brauliori izugarri gustatzen zaizkio azelga eta porrua. Horiek soberan dazkagu. Eta azenarioa lortuko dugu. Hemen Euskal Herrian, Naparroan bertan, seguro azenaria izango dutela. Beraz, zango lagun batzui eskatuko diegu eta horrekin ja osatuko dugu otarra. Bale ba. Primeran. Bai. Agur, Ekain! Agur, agur! Hegaztiak. Txangoria. Zapelaka. Itzute bekatua. Jo. Nesken izenak. Elene. Vale. Entzun alduzu noizbait astoa arrantzaka? Seguruenik, entzungo zenuen noizbait. Baina ziurretzen ekiela, asto batek hainbeste soinu egin zitzakeenik. Begira astotxo honi, ulertzen alduzu ezer esaten duen? Ulertu alduzu zer esaten duen? Abestu nahian altzebilen? Astoak ere musikariak izan daitezke. Aizu, begira beste... Urtarrian jaio dena zutitu dadila, otsailan jaio dena zutitu dadila, salto, salto, kalagunak agurtu, agur, agur, agur. Itxaron, geldik egon. Martxoan jaio dena zutitu dadila, apirian jaio dena zutitu dadila, salto, salto, kalagunak agurtu, agur, agur, agur. Itxaron, geldik egon.
jaio dena zutitu dadila, ekainan jaio dena zutitu dadila, salto saltoka lagunak agurtuz agur, agur, agur. Itxaron, geldik egon. Uztailan jaio dena zutitu dadila, abuztuan jaio dena zutitu dadila, salto saltoka lagunak agurtuz agur, agur, agur. Itxaron, geldik egon. Iraian jaio dena zutitu dadila, urrian jaio dena zutitu dadila, salto saltoka lagunak agurtuz agur, agur, agur. Itxaron, geldik egon. Azaroan jaio dena zutitu dadila, abenduan jaio dena zutitu dadila, salto saltoka lagunak agurtuz agur, agur, agur. Itxaron, geldik egon. Aizue, ez ala oparien garaia iritsi! Naski! Lehenik txapela! Bestetik, barazkiz betetako saskiarra! Kontuz eskoakin, Bai, bai. Ze festa, Iepa! Dana jantzen du neke. Berdea, naranja. Porrua, maia zu porrutxo bat. A ber, porrua? Bai, hau zingo dugu ja. Kontentu da, Gehiago! Hori! Hortzak ez dizkiat ikusi nik. Hain xarra da. Guapo! Ze, jaten hasi beharko dugu, ezta? Zuk ere bai! Barrio barrilla da! Txokolatia! Bai, oso goxoa da. A ver! Ze goxoa! Nahi ez dute? Hori! Hartu! Hau guztian beukona. Zoriona, Braulio! Zer da? Zeinek egin du bizkotxoa? Zeinek egin du bizkotxoa? Bueno, zorionak, Braulio, txalo ingo dugu, Braulio!
patine. Bigarrena. Apa Arixen. Apa Ekain. Hori da. Jerry Arriet. Venga. A ver. Lehenengo astoa. Piko. Bigarren astoa. Hirugarren astoa. Txorro. Ederra, festa atzokoa. Bai, gainera Brauli hori begiradan. Diztira berezi bat atzematen zitzaion. Begiradan diztira? Ui? Earra bota dezu oraingoan, Arantxa! Aizu! Aizu, bani Arantxarekin ados nao. Barazki pila ura jantzunean, bai gustora. Ez zitzaion ez, beste zer askorik falta. Bai, hasi eta bukatu, ez zen buru altxa ez. Atzematen zitzaion bai, asmatu genuela opariarekin. Bueno, barazkiekin bai. Txapela ere doktore asko geratzen zitzaion. Baina abestia... Aizu, abestiarekin ere asmatu genuen, Bai. Baina astoa da. Bai, ez zion kaso askorik egiten, baino gustora zegoela zirudien. Bazen garaia Braulio bere abestia izateko. Marka zen geho, danak gure abestia izan eta berak berea ez izatea. Ba bai. Bueno, lagunak, atzoko festako argazkiekin montajetxo bat egin dut. Nahi alduzu ikusi? Bai. Vale. Ara, hortxe diztira! Tamen.